Andoni Tolosa aikako irakaslea da, ez? Kudeatzailea ere bai. Bai. Eta, bueno, aurkeztea dator, ba, bean bebat lan kuaderno digitalekin egiten esperientzia. Beste gabe, bera ikusten izan. Egia esan da, pentsatzen nintzen, ziur aski, nire Google definitze gotan, igual, mekaniko bezala definitu beharko nukela. Eta nik usiko duzu ez ergatik. Azkenean niri esan zidaten, hemen dakotzu portxe bat, baina egin behar duzu egunerokoan erabiltzeko moduko auto bat. Dara, niri tokatu zitzaidan, kasuntan, hori hartu, erseak bildu, eta eskua zikintzea. Primeran bebat oso proiektu zabala da, bueno, primeran berez da oso proiektu zabala. Da, erduen euskalduntzera, euskalduntzari behirako material sorta bat, dagoeneko bebi diseinatzen ari dira, beraz badagoa bat, abi, bebat, oren bebi diseinatzen ari dira, eta imaginatzen dut jarraituko dugela bidea. Aberen enkarguz, ez dakigu, aberen enkarguz egiten diren lana dira, eta kasu honetan eragile ezberdinak diseinatu dute atal bakoitza. Konkursora ateratzen den lan bada, eta bueno, kasu honetan, aekari egokitu zitzaion, B bateko primeran metodoa diseinatzea, bai? Ez bakarrik, tartean ere zeuden Mikel Dorronsoro eta ABeko teknikariak. Eta orduan, proiektu guzti horrek oso behar espezifikoei erantzuten die, batan. Ez da autoikaskuntza metodo bat, ez da metodo bat bakoitzak gero bere kabuz egitekoa. Da, euskaltegiei begirako metodo bat, beraz eskoletan erabiltzekoa. EOKeri erantzuten diona, helduen euskalduntzaren kurrikuluari erantzuten diona. Beraz, be bat mailaz ari gara hitz egiten 256 orduko. Edo 250, duen zehazki, bestela zuzendu. 250 orduko ikaste orduak. Eta badago kontzeptu horri bat, EOK honetan eta da aparte, badago beste 150 ordu ikasleak bere kabuz kudeatu beharrekoak. 250 ordu eskoletan jasotzen dituenak, gehi, 150 ordu, bai? Berak bere kabuz egin beharrekoak. Orduan, pixka bat ulertzeko zertaz ari garen, bai? Berez, 15 lan unitatez osatuta dago, eta, hoize, hiru balor ditu, noski? Irakasle liburua, eta, ja, lan kuaderno digitalak. Lan kuaderno digitalarena da, eta gatozen ari erazkenean, lan kuaderno digitala da, nolabait, ikasleak osagarri moduan, oza, etxek, bezakit nola esan, errefuertzo moduan erabiliko duen material bat, berak bere kabuz erabiltzekoa, eta orduan, besterik gabe. Badauka, beste primeranetan, A batean zegoen berzioa paperean, A bian ja bazegoen berzio digitala, eta B batean ere, nolabait, hobetsi izan berzio digitala egitea. Orduan, eman bideo hori. Orain mekaniko, ez nahiz oso mekaniko trampatia, ikusten izarete, huts egin zuen prototipoa. Lehenengo prototipoa. Gero, esaten badizute, ikasleak bere kabuz egin behar dituzte materialak, eta zuri ematen dizute, holako liburuzka bat ariketaz beteta, lehenengo gozatuzta izan duna burura da, guazen, bai? Ariketa horiek, alik eta modurik fidelenean, bai? Inguru digitalera ekartzea. Beraz, ateaz ez zaizuna da, hau. Ariketa zerdi segida bat, eta ariketa horiek, non, bueno, bi motatako ariketak, ariketa batzuk esaten dizutenak, ehuneko goia asmatu duzu, ehuneko laro gehia gaizki duzu, tonto, eta gero beste ariketa batzuk, ba, ikasleak berak, nolabait, berak ekarpenak egin beharrekoa, ezta? Orduan, esan, bueno, ja, spoiler bat egin dut, esan dut, ja, prototipoak utxe egin zuela, zorion ez esango nukenik. Hau noski, barne produktu bada, sekula argirik ikusi ez duetan, eta hemendik kanpora aterako ez dena. Orduan, bilera bat eukik egin duen ABeko teknikariakin, prototipoa erakutsi genien, eta esan ziguten
Mikel Dorronsolok eta Eskandelo Petik esan ziguten. A ber, eta buelta bat emango bagenio honi, eta norabide aldatuko bagenu, nolabait baliabide digital hauei emango bagenie, bai, beste ikuspuntu bat, eta orduan, hortik, aterazan, orain ikusiko duzutena, bueno, bideo batzuk sortu ditut, nik hitz egiten dudan bitartean, zuek bai, ikusteko zertan dan. Ez da bitz. Bai? Bai. Eta ez dut lortzen kopiatzea bidea ikusteko. Zuzei, segi. Zaituko nix beste moduren baten erantzun duen. Bai, bueno, gauza da, aldatzen da erabat gure ikuspuntua, bai? Ja ez da, ikasleak bere kabuz, bere etxean, ordenagailua aurrean eman behar duen denbora, baizik eta izan behar du zerbait, ikasleak eskolan egiten duena, osatu behar duena, arekin lotura, estua, euki behar duena, bai? Eta gainera, azpimarratuz, inguru digitala erabiliko genuna elkarlana bultzatzeko. Bai, klabea zen, goazen erabiltzea lankoaderno digitalak bultzatzeko. Noski, horrekin lotuta, gertatzen zitzaigun, karo, mundu digitala badala alde batetik abia puntua eta bestetik ere nolabait emaitza. Zer dut esan, baino eoken eta lankoaderno digitaletan bueno, lanko bakartu, primeranen badago helburu, oinarria da metodologia komunikatiboa. Beraz, bai? Nolabait, bai? Atzeko zer ditutza? Behar dut, bai, ekintza komunikatiboa. Ez kateatu, Ekintza komunikatiboa izan behar du zentroa, bai? Ikasleak zerbait egin behar du hizkuntzarekin, zerbait inguru esanguratsu erreal batetan, esateko, bueno, benetan aurreratzeko, ezta. Orduan, hori ere inguru digitalera ekartzea, hori izan pixka bat, bueno, besteak beste genituen erronka, ezta. Alde batetik, horrek esan nahi du, erabili behar genitun, audio, bideo guztiak, alba genuen izan behar zutela, esanguratsuak inguru errealitatik hartutakoak, bai? Ez sortutakoak edo baizik eta ez YouTube, zakizer, bueno, bai, saretik hartutakoak. Eta gero, bultzatu behar genuen ikaslea ere, sarean baliabideak erabiltzera, bai? Eta horietako, hainbat ez dakit nola definitu, baina hainbat gune baliabide dena delakotan, edo inguruetan parte hartzera, ezta? Hau da bigarren bersioa, ez da ikusten, ezta? Bestela jarri ezu internet. Bale, orduan. Ikuspuntu pixka bat ulertzen da, ezta? Badago aldaketa, erabateko aldaketa bat, eta pasatzen gara, ariketa multzo batetik, goazen egitea zerbait, oso lotuta egon behar duena eskoletan egiten denarekin, eta elkarlanera eta nolabait erabilera, ez barkatu hitza baino, esanguratsura edo errelera bideratu behar dena, ezta? Baino, banegen dituen muga batzuk, eta oso kontutan hartzekoak. Bata, ondo dakizuen ez, ze segura aski denek, bedo, behin badugun modelen bat, baina dena dakogu oso tuneatua. Bai, jaisten dugu hau, egiten ditugu modaketa hauek, hemen ezin genuen horrelakorik erabili. Ez dakogu, egin behar genuen model estandar batekin. Bai? Inongo modulo ez estandarrik, nolabait edozeinek erabiltzeko moduan. Ezin duzu zu esango, no, gainera, hau erabiltzeko instalatu behar ditugu, bueno, egin daiteke. Plugin hau, eguneratu behar duzu model ez dakize bertxera, eta bar. Bai, izan behar zuen nolabait,
ohituta bazaude lan egiten Moodle-en ja Moodle tuneatu batetan, ostra, gero batzutan baina, nola mekaniko trebea garen, ez? Boixe, egin genuen, hori, bai? Baziren, amaos lan kuaderno diseinatu gartziren, eta lan kuaderno bakoitzak, gutxi gora bera, lau orduko iraupena euki bertzuen. Badakizue iraupenaren gauza hau badala, bai, batentzat bida, beste batentzat sei, zu pentsatzen duzuna da lau gaur, ze bidar egiten baduzu, igual ematen duzu iruterdi, orduan, bueno, baina gutxi gora bera, bai? Orduan, hor bat batean, ariketa mahorotatik irekitzen da mundu oso bat. Elkarlanaz ari bagara, eta saiatuko nahi zahaldik eta praktikoen izaten, elkarlanaz ari bagara eta Moodle estandarrarekin, batez ere, bi tresna aipatu behar ditugu. Foroak eta wikiak. Orduan, hau bida. En konexio oso txarra dukago, emozti. Bai. Bueno. Kontatu behizkizuek pixkat, zer zaubarri hor, antarako bila papera behar dut. Azkenian. Eh? Azkenian. Edadea. Eusos, wifia. Bai, orduan, behar genuen zerbait. Instruzioak izuena, bai, nabigatzen. Eta izango zena, ezagutzen dugunak helduen euskalduntzen mundua edo euskaltegitako mundua. Euskaltegin mundua, bada, ezagarri jakin batzuk batez ere adinean gora dikoan publiko bat, bai irakaslea, bai ikaslea, orduan, bueno. Hori kontuan, orduan izan behartzun, instruzio argikoa, nabigazio argikoa, diseinu erakargarri eta baino simplea, zintzun ere izan dugunko baino, erakargarri izan behartzun, eta horretarako lehenengo erabakia izan zen diseinio kontuaren erabili genuen gai formatu bat, zoi da normalean beti erabiltzen da Moodle-en, lehenengo aukera, bai? Eta horrela agertzen zaizkigu gero ikasten asko direla lau kilometrotako txurro bat, bai? Lehenengo zerpenetik, azken ikasleen ebaluaziora pasatzen dira berrun jarduera lerro batean, horrek esan nahi du eskrola eribili behar duzula, hori ebitatzeko, erabili genuen gai formatua, baina egin genuen aukeratu oso aukera simplea da, jarri beharrean gai guztiak horri bakarrean, gai bakoitza horri bat. Horrek esan nahi du, kilikatzen zen duenean... Bai, eman da, bai? Kagatzen duen bitar, enean, lehagusten du. Tira hasiera gantzera. Bueno, hor litzake ikastaroaren, bai, itxura ikusten duzu, bakarrik agertzen dira gaiak, gaiaren bakoitzaren sarrera badago, gai hauek dira, paperean, karo, oso lotuta dagoenez, hauek dira ere, beste irakasleetek, bueno, ikasleen liburuan, landu den gai bera, bai? Eta orduan, klikatzen duzunean, gaiaren izenean, sartzen zara ja, gai horri dagokion jardu eretan, ez da? Tontakeri bada, baina beti ere pensatzen, lau klike baino gehiago jabak izu edala, orduan, bueno, guazen, eta pixka bat, esan dako, bai, diseinu aldetik, argia, erabilgarria eta nabigagarria izatea, ez da? Galderak egin behar bat dituzue, egin lasai, nik etorri ja badet, zakatortako problemik, baina ez dugu zertan itxerun behar galderen, bale, osea, zerbait ikusten baduzue, o zerbait esan, lasai, bale, ados. Orduan, hori izan zen lehenengo erabaki, baina etzan bakarri izan. Foroak dire ikastaroetako oinarri nagusia. Unitate bakoitzean badira, normalean, bi foro edo hiru, lau orduko unitate batean. Horrek badu arrisku puzka bat, hori ere badaki gulden hor da, oso horrexa da, foro da dinamizatzea oso horrexa da. Notarako jarri eta esaten duzu, bidali mezu ba, aprobatu nahi baduzu. Ikasle guztia, bidaliko dute, ja, ez da problemik, oso, eta kitxo, ez da? Problema da, nahi duzunean benetan elkarrezketa bat sortu, ez da?
benetan nahi baduzu, hausnarketa batekin, nahi baduzu lehenengo mezutik aparte, ja, bigarrena bidaltzea, eta ez bakarrik hori, agian amets egin dezakezu, inoiz bere kabuz aterako zaiola, osea, mezu bat bidaltzea, osea, hola, inork ezer eskatu gabe, eta inola ere sugeritu gabe, esan gabe izu, ez to bidaliko bazenu mezu batez. Orduan, hortarako, Baina gode... Baina pasa... Hoxe da. Hoxe da. Ez, urrengo, urrengo eramesan ez. Jo, hau da, eh? A ber, urrengo da. Baina gode. Dibio adiesu. Ez, lasek, lasek, esan ez, eh? Orduan, egin genuen azan, bera, ikusiko dugu adibide txoa, bai? Eman bideorik. Zein dira historiako musikaririk onenak? Bauda, teorian abiatzen gara puntu batetik, ikasleek irakurtzen dute testo bat, Rolling Stones aldizkariak atera zuen historiako ehun diskorik onenen, ez to? Bueno, ba, ikusten dute zerrenda, irakurtzen dute zerbait, baka, eta gero foro batean, beraiek, egiten duten nolabai bere filtrua eta esaten dute, bueno. Neri gehien gustatzen zaizkidanak haue dira eta negatik, eta negatik, eta negatik, bai? Karo, hemen saltatu dut punto bat eta da. Hau dena, egon behar dut eta gogoratu aurrez aurreko eskolekin. Orduan, foroan bidali dute, bai, bere zerrenda. Eta ero, aurrez aurreko eskolan biltzen direnean, zer egiten dute? Bai? Foroan jasotakoa komentatu, taldeka, bai? Eta egin behar dute, bere euskal kanturik maiteenekin proposamen bat, eta horrekin zerrenda bat. Aurrez aurrea, gero osatzen dutena, eta gero hori, publikatuko dute Spotify, YouTube-en, eta sarrera bat idatziko dute Euskaltegiko blogerako. Ez badakate bloga, egin dezatela txartel bat, betiko paper eta rotuladorekin, eta jarri dezatela Euskaltegiko pasilloan. Hor, sartzen gara oso terreno labainkorretan, bai? Borondate onaren terrenoan sartzen gara erako. Bai? Esaten diogunean ikasleari, bueno, taldeka orain egin zerrenda bat, eta gero Spotify-en publikatu esatu, boa, ze polita, ze idea hona, joan, txabal. Nola ez izan lehenago okurritu hori, bai. Bai? Azalpenak eman behar dira, bai? Pixka bat, ikusteko nola lotzen dugun, bai? Aurrez aurreko, hor lan. Kasu hortan eskatzen genien, ez daki zehazki, baina eskatzen genien foro batean parte hartu behar zuten, Spotify-en zerrenda bat osatu behar zuten, Zer hori izuet, zehazki? Orduan, hoxe da pixka bat eman genion buelta. Nik uste dut hor, adibide praktiko batekin erakutsi nahi nuen lehen aipatu dizkizuten ezaguarria, bai, elkarlana bultzatzen nahi gara. Nahi gara, edaten saretik eta bueltatzen sarera, bai? Nahi gara, bakoitzaren lana eta eskola uztartzen, bai? Eta gainera nahi gara, nola baiteko, ekintza komunikatibotxo bat egiten kasu honetan, Spotify-en edo zerrenda bat publikatzea, edo blogean sarrera. Nik uste dut, bidea erabat zabaltzeaz gain, erronka asko plazartzen dizkizula kasu honetan, bai? Oso gauza sinplea direna. Azkenean, bi erronka nagusia ziren, bata, elkarrana bultzatzea modu asinkronikoan, ze gara, foroekin gertatzen da hori da bat, zuk jardueraren, seguro pasa zaizuela, zuk jardueraren testo bat irakurri, bota zure iritzia forora, eta gero, egin behar dugu aurrez aurrekoan, foroan botatakoa errepasatu eta iritzi hoberen aukeratu. Bale. Eta ikasleen 180 gehiak ez badu foroan erantzuten, ze demonio egiten duzu aurrez aurrekoan.
Eta oso logikoa da. Hori ez da, hori da eguneroko, bai, honor badago arrisku handi bat. Oso kontuz ibili behar da, zer planteatzen duzun. Eta ziur aski guk hemen, hanka sartu dugu askotan, ambizioso, ez, igual ez da hitz ambizioso baizik eta, bai, hor oso realista jokatu behar da eta jakin nola, osea, planteatzen. Bai. Bos minutu. Bai? Orduan, elkarlana bideratzen dugunean, kontuan hartu behar dugu, foroan, gainera, batek botako duela mezu bat astelenean, eta horrengo mezu egon jasoko duela handik ostegunea, eta horrez aurreko eskola dela ostiralean. Eta mezu gehienak iristen badira, iritsiko dira ostiral goizean. Agian baten batek, horrez aurrekoan dagoela botako du mezua. Orduan, hor, irakasle trebea zareten dez, badakit beti B plana eukitzen duzuela, jende jaioa bezala. Baina elkarlana modu asinkronikoan bultzatzea eta gero eukitzea data bateako edo eukitzea komplikatu da. Nik uste komplikatu da. Bai? Lortzea parte hartzea, nik uste dut hori badala, zer azken finean, esaten dizuen, ni mekanikoan nintzen, nik ez nuen hemen diseinio didaktikoan gehiegi egin, ez bazan, moldatu mundu digitalera. Ni diseinio didaktiko baten gainean lan egin dut. Ni esan didate hau dakazu, eta hau egin behar duzu, bai? Orduan, nik hor ez ditut erabaki asko hartu. Egin dudana da, zegoena egokitu. Orduan, suposatu dut beti eta egia da, oso material ondo dalako, egin dugu. Badagoela, jarraipen bat, diseinio didaktiko bat, edukiak ondo antolatuta daudela, ikasleari eskatzen zaiona, dagokion momentuan eta dagokion moduan eskatzen zaiola, orduan, hortaz ez du kezkatu beharrik izan. Bai? Nire kezka nagusia zen, bale, zer egingo dugu aurrez aurre eta zer egingo dugu online. Bai? Hoi da lehenengo galdera. Bigarrena, hori ebatxita gero, nola egin dinamizatzeko eta elkarlana bultzatzeko. Eta nola lortu, hoxe, ba, behin komentatzen egin jana, ez da, adibidez. Nola lortu benetan jarripen bat egotea, bakoitza bere kabuz egiten duenaren artean, eta gero eskolan egiten dena, bai? Orduan, beste adibidetxe bat kontatzeko, ba ez dakit, ba, tipikoa da, euskal mitologiaren gaineko, ba, bazokaten jardueratxo bat egiteko, eta horren jardueratxo hartan, bazokaten zerrenda bat euskal beti bezala, euskal mitologia derraren maiekin, eta horren, aperatzen zuten bat, horretarako erabiltzen genuen, ez dakite, Moodle-en jarduerari maitenetako badan, baina nola da, joa, hartako zait. Bai. Rosategia, jatu base. Ez. Bestea, zu ikasleak aukeratu dezakela eta badijo horri batetik bestera. Ikasgaia. Eskarik. Horan, ikasgai batean aukeratzen zuten personajea, irakurrela bakoitzak irakurtzen zuen zegokiona eta bestena, suposatuz norbaitek hartuko zuela lan hori, eta orduan, hori irakurrita gero, bota behar zuten foro batetara bere personaiaren azalpena, denon artean parte, osea, foroan nolabait bildu horiek, gero taldeka bildu. Aurrez aurrekoan, eta talde bakoitzak, zegokion personaiekin eta sarrera bat idatzi blogerako. Bai? Taldeka. Orduan, pla. Perfekto, bai? Erronkak eta gozen ja bukaera da. Bai. Bueno, hoxe da, bai? Eta noski, ze pasatzen da? Ba, bat, esan dizu dana. Elkarlan asinkronikoak kudeatzea modu eraginkorrean ez da arrexa. Bai? Ez da arrexa, ze epea denak unitate bera lantzen nahi zidean. Denak jarduera berdinak egiten nahi zidean. Eta gero gainera, bakoitzak egiten zuenak, eragina zuen besteengan. Ez da arreza, bai? Orduan, guk erabili ditugun trukoak, dira, diseinioan ez dakit fijatu zarete, baina ohar asko jartzen genituen lehenengo horrian batez ere gogoratuz. Aizu, forora bidalitakoan berriro sartu forora handik bi hiru egunetara eta begiratu ea ikaspide zerbait idatzi duten eta mesedez erantzun. Bai? Hoi ere borondate honekoa, baina bueno, nolabait askotan ez gara erako konturatzen, bai? Eta horren etengabe gogoratzen genio modu diferentetan. Eta hori, hain importantea iruditu zitzaigunez, jartzen genuen ikastaroaren lehenengo horrian.
zerkoten foroa eta berian abiso bat hola urdinez. Kasi-kasi bi gezi horiekin, gogoratu berriro sartu berra dakazula foroa, eta jaso eta irakurri ikaskideak esan duten da, Horrelako nolabait diseinu kontu asko erabili izan ditu. Sekula ez dago hobe da nik uste dut, gauzoitan elkarlana bultzatu nahi badugu hobe da pelma izatea. Gutxiegi esatea baino. Zegero eta ondori eta foretako mezuak ez dituzue gaitu edo automatikoki. Bai. Ala ere. Ze claro, ikasleen keja bat izan zen da, lehenengo astean da. Astean bat mezu jasotzen ditu da. Ba, hemen jasotzen dituzte mezua, hori da beste bat. Claro, balin badituz unitate bakoitzean bi foro zaudenean laugarren unitatean dakazu ondo funtzionatu ezkero eta ta ea horrela da, eduki beharko zenuke alako mezu festa bat, gainera ez dakizu ondo ze forotakoa da. Ze zuri iritsi zaizu gaur, baina igual mezua da lehenengo unitateko forokoa. Hora, bueno, hori dena gaituta genuka, baina karo, problema da hori. Hori dena koordinatzea joateko alden neurririk nagusien bai? Erabiltzaile profila, karo, hor igual ere gu oso ambiziosoak izan ginen, segure erabiltzaile profila, agian, ez genuen, bueno, igual bai, ondo aztertu genuen, baina nik uste dut. Nolaiteko erabiltzaile profili medio bat eskatzen duen ikastaroa gala. Bai, batez ere irakasleak dira. Zi ikasleak azkenean, irakasleak ondo gidatuta, bai. Baina ez dala, forora bota behar ditu dimezu, ez irakasleari lan eskatzen dio. Osa, foro guzti horiek dinamizatzea, aldi berean, gehi wiki bat, gehi, osea, hori irakasleretzat da lan handia da. Hemen ariketa automatiko oso gutxi zegoen. Lotura, aipatu dugu ja. Eta gero, erabili ditugu kanpoko gune pilo bat, eta baliabide pilo bat. Google-eko, ez dakizen bat, Google Maps, nola da, Google formularioak, baliabide oso diferenteak eta horiek politika aldatzen dutenean zer gertatzen da gurekin. Zudakaz unitatea txukun-txukun jarrita eta sartu hemen eta egin. Eta handi bihaztetara, Spotifyk aldatu ditu erabiltzaile politikak eta ja doaineko kontuarek izartzen dana ezin du playlisti sortu. Mua, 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 mua. Eta zu ikasleri esaten, egintzazu Spotify, hor badago arrisku gainea da, kontrola ezina. Hor badago diseinuan kontuz ibili behar dela horlako aukeraketak egiterakoan. Erabiliko bat ditugu, gureak ez diren baliabideak edo gureak ez diren tresnak. Eta gero ise, aurrez aurrei garenean, osea, taldeka ari gara, gero bakarka ari gara hemen, eta guan, nola egin ez errepikatzeko gauzak, ez que logikoa da, osea, pensatzen duzunean, hotzean, esan zuen, nola erabiliko dugu elkarlana bideratzeko mundu digitala aurrez aurreko balin badakagu? Osea, logikoena da, aurrez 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 aurrezean, guazen festa, ez da, bueno, jarri taldeka horren, boa, ingo dugu kriston, bai? Zertarako erabili mundu digitala hortarako? Bai? Askotan gertatu egiteak ez solapatzea. Gauza bera egitea, aurrez aurre, foroan eskatu diozu botatzeko eta zertako, gero aurrez aurre ingo duzu gauza bera. Ez daka zentzurik. Eta gainera, horrek nik uste dut, ikasleengan sortzen dula lako sensazio bat, zertan egia ez da. Azkenean, eta orduan, gertatzen dena normalean da, digitalean egiten duzun hori bageratzea total, aurrez aurre egiten dut antzeko zerbait, asko ze inkorragoa dena. Kontua da, gure erronka zela lotzea bi munduak. Orduan ez genuen nahi bihurtzea hau etxeko lanak. Hori egin, gure prototipoan hori egin genukan. Ja garbi genukan, hori ez genuela nahi berriro. Orduan, arriskatu ginen. Egin ditugun probetan, proba gutxi, egia esateko, baina problemako ere dira. Problema nagusienak dira, bat,
lan errimoak, ikasleen lan errimoak bideratzea. Bi, nolabait gertatzen diren desfase horiek aurrez aurreko eta lotura hortan gertatzen diren desfaseak. Eta gero ise, batzutan farragosoa gertatzen dela, inbeste baliabide digitale erabiltzea, daukasun oinarrizko profilaren arabera, ezta? Ez dakit, eh? Ez dakit. Galderri baldin badago, gero Baskarian harrapatu dugu eta bateko larri erabiltza. Eskerrik asko. Vale, orain Antoniren ondoren Inigo dator. Inigo Ebara Irungo Hirubide ikastetxekoa da eta kontatuko dugu pixkat H5P erremintekin egin ditzakezkegun gauzak. Thank you.